Coca-Cola lata bat, Coca-Cola lata bat, baino gehiagote da utopia, baino gehiagote da utopia, baino gehiagote da utopia, baino gehiagote da utopia. Irratian urte asko indituk. Bai. Irrati desberdinetan. Bai, irrati desberdinetan, bai. Hasi Molotov irratian dena bezala, bueno, denak, garai hartan bezala, bai, irrati librean. Molotov irratia, bai, egila. Gero handik egin irratira pasa, egin irratia itxi baino lehen. Itxi baino lehen joan nintzen, ze ni junta handik 6 o 7 betetara itxi ziaten. Antxe hongo da bertako diskoteka hori ere. Bai, han egongo da, ez da? Bai. Hango fonoteka. Hango fonoteka de antxe hongo da, bueno, geratzen dana. Hongo da dena, eta hoxe, eta gero herri irratian bizpa 3 urte, eta gero azken urte. Herri irratiko fonoteka ere. Bai, eta hor bat zeuden Arribitxi, euskal musikari dagokionez, Arribitxi ugari zeuden. Ez dakitu hain egongo da, baina bai. Han egongo da, imaginatze dut. Han egongo da. Eta gero azken aldi honetan Infosazpin. Zoldetan zehar egiten duten alprojek janezitzaten kaimanak elurretan galdetu ezkero beti ezetza bota desertoreak baino ez gara agian desertoreak baino ez gara agian. Lastima mamuek ez duten oraindik ikasi mesedeak eskatzen errudunak ez du sekula itortzen asmatua bada deporatutakoa desertoreak baino ez gara agian desertoreak baino ez gara agian. Lokuek ez duten koska egiten sargentoen lepota berbizten zaren guztietan meritua bada loakatzea kriminalen gisa desertoreak baino ez gara agian desertoreak baino ez gara agian. Baino ez gara agian desertoreak baino ez gara agian desertoreak baino ez gara agian desertoreak baino ez gara agian desertoreak
baino ez gara agian. Desertoreak, baino ez gara agian. Desertoreak, baino ez gara agian. Desertoreak, baino ez gara agian. Ondotik etorri zana, Amodio Domestikoa, izenburua izan zuena. Diskontan, bueno, egon zan alako aurrera pauso musikal bat esango genuke, taldeari eta kontzeptuari eta dagokionez, ez? Kantautore bidetik pixka gehiago ja talde lanera edo hola, ez? Bai, bueno, horre gertatu zen alde batetik, bueno, lehenengo diskoan nahitaezko izan zen V-datarren laguntza. Bueno, Josirena. Josi bestean aia, bai, hiru V-datarrena. Bai, eta argazkiare, azalarena, Basirena guan. Osa, laugarren anaiarena. Orduan, bueno, elkarlan hori bukatu guan, eta gaiatu gintzuan, bateria eta biok Josu Gabellanez eta biok, eta orduan ezagutu genean, bueno, jalendik ezagutu genean, gero hortik aurrera, nire bilbidean, oinarrizko izan dan musikari eta laguna handi bat, Beinardo Goietxe. Frutu ugari eman duen elkarlanare lehenengo jokalekua, esan dezagun. Orduan, oso nabaria da, bere ekarpena. Bere ekarpena, bai, bere influentzia. Eta gero nerea ere, igual, beste musika batzui, countryago, txekit, bai, badaude eragin ugari, bai. Igual sueltoago. Badauzkazue Beinardok eta biek ere beste gauza bat aman komunean, ez? Irakaskuntzarena eta euskerarena, ez? Bai, gainera. Etengabe zuzentzen nahu arrazoi guztiz gainera. Hori eta gero musikazale izugarri. Musikazale izugarri. Bea musikazale izugarria da. Eta nire bai nene aurrin. Orduan hori ere aman komunean daukagu. Bai, baduk ez, joera hori, Amodio kantuak eta barra egin dituk, baina gizartea eta kritika eta horren... Bai, eta... Joera diskoero. Bai, diskoero. Hoi da zutabetako bat. Eta alba da humorearekin gainera. Eta humore askotan agian belt xamarra edo... Baina humorearekin. Eta horren kantu honekin, kontu hauan, parra egitea gure gaineko Euskaldunon inguruko topiko batzuz, ez da? Ze badirudi izan behar dugula langileak, fidelak, ezakiz, eta alperrak eta ez fidela balin bagara, orduan zer, ezin dugu Euskaldunak izan. Txukalda diskoa etorri zen ondotik, honen ondotik, eta hor, elkarrizketa honen hasieran Matxina aipatu duk, eta hor ere Matxin... Matxinen ekarpenadek izugarria. Hasieratik egin nahi genian disko berezi bat, eta idea ez bazan horrelako bat egitea, geneukan kantu bakoitzarekin alako komiki moduko bat egitea, eta orduan hori diskoan argitaratzea, eta bar. Hasieran disko liburu itxora hartu behar zuen, baina gero azkenean etzan posible, eta hoxe baino ala ere oso diska, sekulako lan egin zuen Matxinek, sekulakoa. Eta, alde hortatik, nik uste dut diskarik, oso estetikokin, ere diskarik oberena dela, baina zalantzarik gabe. Garrantzia izan du, ez? Ibilbidean ere horrek, ez? Estetikoki gauza polita guzteak, ez? Bai, azkenean bada diskoaren balorea ez da bakarrik entzuten duzuna, bai? Guk diskoa objeto bezala estimatu izan dugunak eta oraindik estimatzen dugunak, beti eskertzekoa da, bai? Zerbait gorrotatzen baduzu da, argazki txuri beltzeko argazki zahar bat jartzen duna, gasolineretako kaseta bezala. Elfariren argazki berdina ezakit. Eta orduan estimatzen duzu. Mimo pixka batekin egitea gauzak, eta orduan mimori gero gainera somatzen da. Eta orduan musikak zenbat eta musika ona baldin bada. Ez di behar inongo enboltoriorik, baina baldin badik enboltorio edo egokia, nik uste gustorago entzuten dela oraindik musika hori.
zen gau hotzatan, txortan ekeko asmotan, joi eskatu ziguten karnetan, portal ilunatan, zu eraman zituzten, neri lau ostia eman da. Ioi eskatu ziguten karneta, portal ilunatan. Laguntza purua behar dut. Txortan eiteko asmotan. Gero badaude erdipordikoak diren melodiak, hasiera ona dutenak, baina gero jarraipen eskaisagoa eta horren adibide ere oso garbi bat. Hauxe, Darth Vaderren, La Guerra de las Galaxiaseko Darth Vaderren musika edo himnoa, bai? Ondo oso ondo hasten da. Baina nola jarritzen duen hortik aurrera? Zera eski oso jende gutxik jakingo du. Ulertzen duzu, orduan, txistu ginez errepikatu badezakegu melodia, zenbat eta errexago, orduan eta melodia hobea. Txiokatu ote dute, zenbat etorriko diren, otordua merezi dute, bisitari guztien. Ez nuke inola ere nahi, halako lanak hartuta, eskasi biltzeagatik, inor gozez itzultzea. Arma txiogun, arma txiogun. Operatibo gaztuta, buruko minak entzeko, zergatik ez duite bidez, erantzun nahien itauna. Arma txiogun, arma txiogun. Coca-Cola lata bat baino gehiago te da utopia, baino gehiago te da utopia.